Azteko ez dut asko pentsau, eta beti jarri naiz norbaiten eskuetan, eta oniretzako izan da lasaitasuna. Ni banekin zere egin nezaken, nire agotxakin, eta banegon preste egiteko, beste dozeinek eskatzen zian egiteko. Lehenengo gauza niretzako izan da bai erritmoa, bai harmonia, eta bai arnasketa, zen ni azkenian, abeslari bezala, ni naiz airezko instrumentu bat. Mm-hmm. Eta kontzeptu horiek batez izan dira oso berriak. Zen azkenian, bueno, bai beste produzioetan, beste repertorioekin ibili naiz, edo beste era ezberdinekin, ba, Murkrat produzioan, musika barrokoa abesten, no? Bai. Orduan niretzako mm-hmm. musika hori oso ezaguna zen. Eta batian, arnasketa aldatu behar da, abesten dituzun lineak aldatu behar dira. Eta izan da, ba, nola bai, lan asko egin den nire aldetik, nire gorputza berriz ezagutzen eta ezberdin batera erabiltzen. Mm-hmm. Eta oso interesgarria izan da, baina izan da proba y error, eta bueno, pazientzia asko aurrean neuzkanekin.